Honorekin herri eskola ikas komunitateko eskola bada, eta iaz ikas komunitateko la bilera egiten dugunean ikasturte bukaeran Gasteizko eskola batean aipatu zen, ba berai tertulia artistikoak egiten zituztela edo dituztela. Eta tertulia artistikoa egin zuten Gernika kuadroarekin. Azaldu zuten nola egin zuten, da guk hortik hartu genuen ideia, izugarri gustatu zitzaigulako, eta guk hemen egiten ditugun tertulia dialogikoez gain, planteatu genuen ikasturtea zean eskolan tertulia artistikoak egitea. Alde batetik musikalak eta beste alde batetik ba, artearenak. Orduan, 80. Gernikako kuadroaren urte horrena aitzaki bezala hartuta, Gabonetako oporretatik bueltan, eskola guztia bi urtetik hasi. Eta 6. mailara Gernika kuadroa nolabait bakoitza bere adinari egokituta lantzen hasi ginen. Maila guztietan, gela guztietan, lau lerroko eskola bada eta denak. Eta prestatu zen nolako PowerPoint bat bera kuadroa pixka eta saltzen, bakoitzaren ideia batzuk eukitzeko, eta gero irakasle bakoitzak bere gelan edo bere mailan lotuzun adinarekin. Txikiak egin zituzten autorretratoak, Picassok egiten zituen bezala, 6. mailakoak gaur egungo Alepokin lotu zuten, etxean kontatu zuten, Gernikan gertatu zena, etxetik ekarri zuten informazio pila bat, proiektu izugarri atera zen, batzuk aste bete, nahi zuten egin hasieran luzatu zen 2 astera, beste batzuk 3 astera, alde guztietatik harrapatzen egon ziren, ba, koloreak, aro desberdinak, nola izan zen gerra hori, nola batzuk enteratu ziren etxean, beraien birramonak, hor Gernikan zeudela egun horretan, gerra zibilian parte hartu zutela, etorri izan emakume hori eskolara, eman zuen hitzaldia, sentitu ziren beraiek ere ba, parte direla honetan, gaur egun bizitzen Alepo, Siria, guzti horretan bizitzen ari diren horrekin gerturatu ziren, txikiak, bazer, guraso talde bat, lehenengo mailakoa egon ziren pentsatzen Madridera bisita bat antolatzea, asteburu batean, Gernika kuadroa ikusteko, beraien etxeetan beste ezertaz ezelako hitz egiten. Eta beste batek amaren gana junzen egun batean, esan zion, baina ama, zu bazenekin hau, bazenekin bombak, bombak, abioitatik bota zituzten la Gernikan, eta ez dira zu esan, nolatan ez dira zu hau esan, eta amarritu, eta ba, ez nun pentsatzen, interesekoa izango zenik, edo. Eta orduan, ba, honek asko motibatu gaitu zertara, ba, alde batetik proiektuetan lan egitera, ikusi delako, ba, kuadrotxo batetik, eta atzean dagoenarekin zer lortzen den da, zer atera daiteken, eta gai guztiak, historia, matematika, ingurune, artea, musika, dena lotu aldela, eta umeak motibatuta, super motibatuta etortzen zirela, lantzean behin gauza bat liburutegira joaten zen gurasoekin, beste bat etorri zen etxean marrazkia eginda, beste bat kubismuko ez dakiz errekin, eta guztiak, 80 irakasle, denak, hori esatea batzutan ez dela erresa izaten, gustora egindakoarekin. Orduan gu eskola bezala oso gustora, eta errepikatzeko, ziur, urrengoa musikala egingo dugu, irailean hasi bezain pronto, eta urtarrilean beste artistiko bat, beste kuadro batek hartuta, oinarri bezala.